Egunon, ongi etorri eta mila esker, ona etorri zareten guztioi. Eskerrik asko Kutsari, eskerrik asko bertaratu zareten kazetarioi eta streaming bidez edo jarraitzen ari zaretenoi. Dakizuen bezala, Kutxa Fundazioak antolatzen ditu Donostia literatura sariak 2 urterik behin, 2 modalitatetan, ipuin bilduma eta antzerkia. Eta hemen daude aurtengo irabazleak bere lana aurkezten. Henen ezkerretik hasita, Itziar Otegi, ipuin bilduma arloan irabazle izan dana ezer ez dago utzi nuen lekuan liburuarekin, eta ondoren Jon Sánchez, Jon Sánchez esan behar dudan, ez dakit, ez izan izeneko antzerki lanarekin, antzerki arloko saria irabazi ez zuena. Eta ezkerrean nire lankide Antxine Mendizabal ni bezala Elkarreko editorea dana. Orduan aurrena Itziar Otegirekin izango dut nik solasaldi txiki bat, bere liburuaren nondik norakoak eta zuei azaltzeko, eta ondoren Jon Sánchezek eta Antxinek edo hitz egingo dute, eta zuek noski aukera izango duzue, batari zein besteari galderak egiteko. Ondo iruditzen bazaizue, bai. Bueno, besterik gabe, Itziar Otegirekin hasiko naiz. Zure biografia begiratuta ikusten da Oiartzunen jaioa zarela, eta Gasteizen bizi zarela, itzulpengintza ikasi duzula, eta aurrentzako libururen bat edo atera duzula, eta hauxe duzu helduentzako lehenengo liburua. Lehenengo liburua da, baina hala ere, irakurle batek berehala nabaritzen du, honek asko idatzi du, edo eskua oso trebatua du, edo oso aritua, ez da? Orduan, zer da, itzulpengintzak berak ematen duen eskola, edo zu aspalditik sortze lanetan bazen biltzala naiz eta argitaratu ez? Apur bat bi gauzak esango nuke, bai. Itzultzaile aritu izana, seguraski, lagunduko zidan, pixka bat luma zorrozten, dudarik ez da. Eta itzultzaile aritzeak berekin dakar baita ere irakurle izate hori, eta hori, idazle guztiak azpimarratzen duten bezala, hori oinarrizkoa izaten da gero idatzi nahi bada, ez? Eta beste alde batetik, zuk esan dezun bezala, denbora desiente da idazten hasi nintzela, argitaratzen ez hainbeste. Eta, bidean saiatu naiz nire testuak behin eta berriz berridazten, hobetzeko asmoz, eta, behar bada horregatik. Eta hasi zara oso sarrera eder batekin, ez da, esan dezagun, sari importante baten babesarekin, baina horrez gain noski testu oso ederrekin, eta ipuinaren arloan. Zerratik ipuinaren arloa? Kasualidadez, ikasteko bidea hori izaten dalako, zure genero kutxuna dalako? Bai, dudarik gabe nire genero kutxuna da. Bai, ez dut ikusten, noizbait entzun izan da, ez? Jendea hasten dela ipuinak idazten, gero elaberria idaztera iristeko, edo ez da hori nire hurbilpena. Nire ipuinaren, errelatoaren generoa gustatzen zait asko. Irakurtzen dudanean ere bereziki gustatzen zaizkit kontakizunak idazten dituzten egileak, eta iruditzen zaidala molde bat, aukera izugarriak ematen ditunak, ez? Zuk nahi dituzun efektuak lortzeko, irakurlarengan eragiteko bide bikaina dela. Bere laburrean dela genero bat kargandikoa eta oso eraginkorra. Eta orduan bai da nire genero kutxuna. Hemen ipuin liburua ez da luzea, baina ipuinez ipuin ikusten da teknika narratibo diferenteak erabili dituzula. Ez da? Estilo, tonu, persona, zer ibilizara apur bat esperimentatzen nahi eta, ez dakit, probak egiten, generoaren askotarikotasuna edo moldagarritasuna edo probatzen, erakusten, edo zein izan da zure motiboa, zera hori, variedade hori egoteko tekniketan. Variedadea bai bilatu dut, baina ez esperimentatzeko asmoz, baizik eta pixka bat irakurleari nolabait askotariko eskaintza bat emateko, ez? Pixka bat interesa lortzeko bide gisa edo, baina egia esan hori baino gehiago ere, hartu dudan
teknika edo estiloa edo tonua agindu du kontatu nahi nuen istorioak. Ora, nire lehendabiziko kezka hori izan da, ez? Nik banuen istorio bat kontatzeko nahia, kasu bakoitzean, eta bilatu dut beste zeren gainetik modurik eraginkorrena eta nolabait beharrezkoena, ipuinaren logikaren barruan, adierazkortasun handiena emango zidan teknika. Hori izan da pixka bat nire kezka. Experimentatzea ez berez, bere horretan. Eta teknikaren askotarikotasun horren barruan, edo horrekin batera, esan nuke, gaietan ordea badagoela, ez gaietan bateratasun bat, baina bai gaien azpian dagoen sensibilitate moduko bat, baina bueno, nik azaldu ordez zer ikusi dudan, esango zenuke zuk zerk batzen dituen ipuin hauek edo? Bai, nik esango nuke ipuin guztietan dagoela nolabait identitatearen gaineko hausnarketa bat. Edo identitatearen nolabait etengabeko errebisio hori. Ez? Uste dut pertsonai gehienak daudela nolabait momentu delikatu batean non bere buruarekiko arrostasun bat sentitzen duten. Zerbait gertatu da, eta... Ez errazta gutzi nuen lekuan. Bai, hori da pixka bat. Hori da, pixka bat izenburua Nogenen kanta batetik pixka moldatuta hartu nuen, eta iruditu zitzaidan entzun nuenean, gustatu zitzaidan asko, eta iruditu zitzaidan oso ondo adierazten zuela ideia hori, ez? Batean zuhur aurkitzen zera norabait joan edo ez dakit beste nonbait egon eta itzuli bazina bezala, zure baitara itzuli bazina bezala, eta batean ez dezu zure baita hori ezagutzen, ez? Pixka bat arrotz zara zure buruarekiko. Nik uste dut ideia horrek batzen dituela pixka bat kontakizun guztiak, edo nolabait arrotz izan nahi ez izatea, ez? Hori da, arrostasun hori gainditzeko edo zure buruarekin nolabait berriz bakean egoteko nahi horrek elkartzen ditu ipuinak, esango nuke. Zure personaiak eta ipuinak lekuaz galdetu nahi nizun. Ipuinen batean, ez da berezik identifikatzen, baina beste batean, batek ikusten du oso garbi, hondarribia izan daitekela, edo antzeko itsaserriren bat, beste batean ere ikusten da, nola esango nuke, bidasoarekiko muga egiten duen Irungo baserriren bat edo izan daitekela, eta beste batzuetan berriz, ez dakit Lesaka edo Bortziri edo inguruan gertatzen da, edo handik abiatzen da ipuina, beste bat pare batean berriz daukagu Geneva Suitzan. Zure biografiarekin du zerikusia, zergatik daude leku hauetan kokatuak zure istorioak, badu esainairen bat? Batzuk badute lotura nire biografiarekin, eta beste batzuk ez. Hondarribirekin harreman handia daukat, eta nolabait muga inguruko herriekin badute harreman afektibo importante bat, eta Genevan egon nintzen bizitzen aldi batez, eta orduan ezagutzen ditudan lekuak dira, eta egia esan bai lekuak garrantzi handia du batez ere ipuin batzuetan, ez? Nolabait badukat nolabait hor ideia bat leku diferentetan ipuin diferenteak idatziko genituzkela, ez? Lekuak badaukala zer esana sortze prozesuan. Eta ipuin horiek hor behartzuten, ez? Zehazki badira 3, zehazki pixka bat lekuari nahiko lotuta daudenak. Eta gainera lotura hori modu askotan gauzatzen da, baina adibidez Genevaren kasuan lotura simbolikoa ere bada, ez? Nolabait lekua bera erabiltzen da pixka bat simbolo moduan. Eta, lehenengo sarrera honen ondoren, esan duzu ipuina duzula berezik ikutxuna, esan dugu ipuin berriak idazten bazabiltzala, edo... Banabil, bai. Lortu dezakedan denbora apurrean banabil. Banabil baditut, bestelako proiektu batzuk ere bai eskuartean. Ipuinarekin batera asko gustatzen zaidan beste formatu edo molde bat da albumarena. Eta orduan hor nabil, albuna eta
ipuin bilduma edo hoien artean ari naiz nire proiektuak ontzen poliki-poliki. Galderarik baduzue, Itziarrentzat? Bueno, gero igual bigarren txanda batean animatuko zarete. Bitartean, hitza emango diogu Jon Sánchez eta Antxine Mendizabali ez izani buruz hitz egiteko. Zuena da hitza. Bueno, eman behar zaio? Bai. Jon aurkezten hasiko naiz, egia esan bere biografiari buruz galdetu behar diot, bere lan esparruari buruz, porque bere lana irakurri aurretik, atentzio eman zian zertan lan egin zuen, eta biak aukera daukaten, uste niri gustatuko litzaidake. Bera ikerlaria da, idazlea, gidoilaria, Donostiarra da bera, eta irakurri nuen ez, teknologia berrien eta narratologiaren arteko harremanen gainean hausnartzen du. Kontakizun digitalak erabiliz. Eta, esan hon, nik horri buruz galdatu behar diot, ze uste liburuaren arira ere badijola, eta nik kuriosidadea daukat jakiteko hori zer dan, zehatz mehatz. Bueno, kultura digitala da internetek eragin duen kultura hori. Eta, bueno, nire amatzat 10 urte bat, horren inguruan hausnartzen eta proiektuak egiten eta proiektuak proposatzen, eta batez ere interesatzen zaidana da nola kontatzen diren istorioak, nola lantzen diren kontakizunak, nola sortzen diren istorioak formatu horien testu inguruan, formatu horien barruan. Eta, bueno, hasi nintzen hori, ikerketa txikiak egiten, eta, bueno, pixkanaka, horretan ibili naiz, eta gaur egun Larrotxene Bideoko zinema eskolan lan egiten dut, eta horretan ere, esparru horretan lan egiten dut, webserien inguruan pentsatzen, webserien lantzen, edo bideojokoen munduare lantzen, edo sare sozialen bitartez egin daitezkeen kontakizunak ere horien inguruan hausnartzen eta sortzen proiekturen batzuk, hori da niretzat interesgunea eta horretan abil. Bueno, baina hala ere, formato tradizional bat erabilezu. Esan nahi dut, zure lana aurkezteko eta ni posten naiz, bestela segulan enoan irakorriko seguramente beste plataforma batean egon balitz, así que, bueno, falta zaiona da taulara eramatean, antzerki lana dan aldetik, baina, bueno, bere hortan egia da, esan duen ari buruzko, kako asko aurkituko dituzu, hain justu testuan proposatzen dana, eta Itziarrek esan duen identitatearen inguruko hausnarketa hori nola egin duen bere ezean, hemen ere identitatei buruz hitz egin edo hori jartzen du mahai gainean. Kasu honetan ez izan identitate ezaz akaso, aro digital honetan identitatea bera zer dan. Guk beti ezagutu izan duguna identitate hori edo identitate ematen digun sareetako ispilu horrek. Ez pixka bat nik uste sakonean horri buruz hitz egiten duela. Esan da bezala teknologia berrien aro honetan. Eta, hortarako gai unibertsal bat aukeratzen du, heriotza eta bizitza jartzen digu mahai gainean, plasta, identitateekin uztartuz. Eta hori guztia gertatzen da behiatoki batean, lekua proposagorik ezintzan egon, heriotzaz eta bizitzaz hitz egiteko. Behiatoki horretan ikusiko dituzue personajeak nola sartzen dira, nola ateratzen dira, hori da beren eszenatokia, eta, beren bizimodua, beren identitatea, beren izateko forma, beren gertakizunak. Momentu batean izango du irakurleak irudipena, behar da testu fantastiko baten aurrean dagoela, spoilerrik egin gabe esateko, bukaeran hildakoa ere pizten da. Ez dakit horrek fantasiarekin duen zerikusia edo transhumanismoarekin, alegia, ahots batzuk badiote, gaur egungo gizakiak bere muga biologiko guztiak gaindituko dituela, eta inkluso hilezkor izatera iritsiko dela. Beraz, akaso ez da testu fantastiko bat, ni enoa ezer esatea, behar bada etorkizunean edo errealidadean gertatzen ari den gauza bada, ni, desde luego, naiz enterau, baina akaso zuk jakingo dezu. Azkenean gaixakon hauei buruz hitz egiten digu, gizakia orain artez, gizakiaren ezaugarri ulertu izan dugu, gizakia
esentzia edo ezaugarria hilkorra izatea zala. Hemendik aurrera ez dakigu hala izango dan, eta ez dakit sinismen kontu badan edo evidentzia badan. Bueno, holako gai sakon eta, nik uste dut gai sakon bat proposatzen digula Ionek, antzerki lan ero xamar batean, eta, bueno, batarteka zirrara pixka bat eragiten du, ez? Horko personajen izaerak, irribarrea ere bai, ez dakit ironikoa izan daiteke momentu batzuetan, eta izu pixka bat ere nahi pizten dit, ez hildakoa bereziki berpiztu dalako, ez? Behar badaude pasarte niretzat estrambotikoagoak, ez? Adibidez, haurdun gelditzeko moduak, uniberso metabersoan edo en fin. Irakurri, aro analogikoak zeratenak zehatuko zeraten pixka bat, zirrara pixka bat eragingo. Arrotza egingo edo zein modutan uste oso testu interesgarria dela. Batez ere, gaurko nik uste literaturak besteak beste egungo gizarteari ekarpen bat egiteko eta egungo gaiei buruz hausnartzeko balio dezakelako eta horrez ez gain ondo pasatzeko eta disfrutatzeko, ez? Eta, bueno, seguramente horrelako testu gero da gehiago izango ditugu, antzekoak, horrelako gaia proposatzen dituztenak, eta bueno, alde hortatik eskerrak eman horrelako gai bat aukeratu izanagatik, eta horren modu baita ere divertigarrian, merezi duelako. Zuria daitza. Bueno, bai, nire liburua hori ez, eriotzaz hitz egiten du, baina eriotza saiatu nahi uztartzen teknologia berriekin eta nolabait nire ustez gaude inflexio puntu teknologiko batean, hor ditugu adibidez adimen artifizialak, edo errealitate virtualak, errealitate desberdinak, edo multibertsoen errealitate hori, ez? Eta horrek egiten du, hori egiten du gure bizitza ere desberdina izatea, eta gure bizitzako hainbat gauza hiperespazio edo kode bitarren bitartez lantzea. Eta zentzu horretan ere, nire proposamena izan zen, eta eriotzarekin zer, ez? Eriotza ere aldaketak jasatzen ari da, adime artifizial eta metabertsoen ezakit edo kulpa batik, edo esker, ez dakit nola esan, ez dakit zenbait positiboa edo zenbait negatiboa diren teknologia berri hauek, baina ziur nago eta nire ustez hala da, gure bizitza aldatzen ari da, eta gure eriotza ikusteko modua ere, ez? Eta batez ere horretan jarri dut interesa, eriotzarekin dugun harreman horretan, eta teknologia berriek hauek nola aldatzen ari diren eriotzarekin dugun harremana, ez? Nire helburua izan da, antzezlan erritmo aldetik bizia sortzea. Nire inspirazioak izan dira, batez ere screwball komedi edo zinema klasikoko komedia horiek, ez dakit, Arseniko por compasión, edo Frank Capra, edo Billy Wilderen filmak. Eta antzerki aldetik, niretzat izan da oso garrantzitsua, Samuel Beckett lana, horregatik, fantasia munduko hainbat elementu aurkitzen dira, baina niretzat oso garrantzitsua izan da, nire antzezlan ulertzeko modu horretan, antzerki absurdoa, eta horren espiritua aplikatzen saiatu naiz, ez, idazlanean. Eta, hori izan izateke... Karo, garai baten absurdoa eman zezaken, baina gaur egun nire zalantza da absurdo otegan edo gertatzen ari otegan, ez? Bai, eta, identitatearen kontzeptua hor ere azaldu da, eta niretzat ere, hori ere, garrantzitsua da, ez? Nor garen interneteko mundu horretan,
nor izango garen interneteko mundu horretan eta horrek ze suposatzen duen, ez? Osea, niretzat aldaketan garrantzitsua izan da, nor garen hori gero eta gehiago dela interneten dugun identitate digital hori, ez? Askotan gertatzen da, nor garen hori askotan dela, gu proiektatzen dugun interneten proiektatzen dugun izaera hori azkenean gure izaera analogikoa jaten duela, ez? Eta gehiago gertatuko zaiela, ez? Osea, nor diren, askotan interneten diren hori, ez? Dira beraientzat bere identitatea definitzen duen hori. Heriotzarekiko harremana hitz egin duzu, planteatzen zen duen testuan aldatu egin dela, zertan aldatu da, esan nahi dute, orain badago personaje guztien aldetik, badago lehen aipatu dudana, ez? Uste, iezkor izateko olako nahi bat dute, onartezina zaie hiltzea, ez? Hori da... Bai, azkenean esango nuke, teknologia berriek gure oinarrizko mitoen norabeteko irudikapen edo benetako zerbait bihurtzea bilatzen dutela, ez? Esate baterako adimen artifizialak hartzen nahi dira gure jainkoaren kontzeptuaren rol hori, ez? Azken batean zein dira adimen artifiziala, dena dakiten zer, hori, oro jakiak, erantzun guztiak dituzten zerbait, ikutu ezin daitezkeen zerbait, ez dakit, osea, ni ustez, proiektatzen ditugula teknologia berrietan, mitoetatik datozen behar izan asko, ez? Hilezkortasuna ere, jainkoaren ideia, dualismoa ere, ez azken batean, hau gure gorputza analogiko bada, hor dugun interneten dugun hori dela gure arima digitala, ez? Osea, niretzat kontzeptu klasiko horiek jarraitzen dituzte eta oso bizirik gainera, eta gure helburua, nire ustez, teknologia berriekin eta teknologiak izango duen garapenarekin lortu nahi duena da, hori ez, norbait, hilezkortasun bat. Hori da, azken batean edo heriotzaren aporiari, esate baterako hori, adimen artifizialak, eta gertatzen ari da, hildakoen datuak edo metadatu horiek hartuta, sortu daitezkela gure hildakoen kopiak diren adimen artifizialak, eta hori orain gertatzen ari da, eta zenbat eta presentzia digitalagoa izan, adimen artifizial gure hildakoen kopia diren horiek, gero eta konplexuagoak eta errealagoak izango dira, ez? Eta guzti hau, erlijio zaharretan bezala, sinistmen kontua da, ez? Esan nahi dut... Bai. Esan nahi dut, sinismenean oinarritutako kontzeptuak dira, aitortzen da, ez? Sinismen hori dagoela interneten, eta sinistun ez diranak ez dakik geldituko dira mundu hortatik kanpo edo ez dakit, purgatorion batea bidaliko dituzte, oze gertatuko da. Ez dakigu, baina egia da, hori ez, sinismen kontua dela ere azken batean, ez? Esate baterako denok pentsatzen dugu internet gure etorkizunaren ezinbesteko elementua izango dela, hori ere sinismena da, ez dakigu zer gertatuko da, edo gure teknologiarekiko dugun apostu hori ere, sinismena da, inaldi batean, denok pentsatzen dugu, gero eta gehiago biziko garela teknologia esker, gero eta komunikazio forma aurratuak izango ditugula hologramak, adime artifizialak, metabertsoak, baina hori ere sinismena da, ez? Eta hori nire ez da oso ustatuta dago, aurrerapenaren kontzeptu horrekin, ez? Marxismoaren edo Hegelen kontzeptuen hori jarraitzen dituzte, uste dugu, aurrerapena beti ongo dela, beti nolabait biatuko dugula edo hurbildu nahi dugula gure mito horietara, ez dakit, hilezkortasunaren mitora itzuli edo jainkoaren mito horretara itzuli, teknologiaz lagunduta, ez. Baina hori ere sinismena da. Gerta daiteke mendik 10 urtera zerbait gertatzea eta interneterik gabe bizitzea eta beste errealitatea sortuko da, ez?
Bueno, pixka desbideratu gera, baina nik aprobetxatu nahi nuen berarekin hitz egiteko. Edozein moduta antzerki lanera junda benetan, oso testu arina dela esaten detenean, ez da simplea, ez da gutxikoik ere. Gainera konzerratu beharra dago, porque personajeak eta inazkarri irten sartu zehatzen dira, esan nahi eta atentzio pixka bat behar du, bestela irakurketa beak ematen zaitu eta gauzak galdu egiten dira. Baina oso irakurketa polita da esan da bezala, irrifarreare ateratzen du askotan, batez ere gure ispilu ere badiralako, eta norbere buruaren miseriak ikusten dituzularik, parreare ateratzen zaizu. Eta bueno, olako gaietan interesatzen badezue, eta ezagutzen ez badituzue, areta hobeto, pixkat irakurtzen hasteko olako kontuei buruz. Ez dakit, beste galderarik badagoen. Galderarik ez badago, bukatutzat emango dugu ekitaldia. Espero dugu libura gustatuko zaizkizuela. Eskerrik asko berriz zuei danoi eta Kutxari ere bai. Ez dakit Kutxaren aldetik Mikel Insauzkik hitzen bat esan nahi duen, ez esaten dio behar. Bueno, mila esker danoi. Erderazko liburuak aterako ziren, ez da baita ere? Bai. Ze gaiak, Xabier? Ze gaiak? Bai. Konsolatan. Baina, badakit, ez dut asko beharko irakurtzeko. Irakurriko. Hartu dut feseren.
txiki bat